Super urduri noa, zeba azkeneko momentun esan duten bezala zerbait aldatu dugu, estribillon gaina. Eta beron ateratzen den, zeba gaina ere dauket pila bat beldur, zeba dauket nota altu bat. Eta gehienetan ondo ateratzen da, baina urduri jartzen banaiz gaizki ateraik, baina espero eto ondo egitea. Eta, bueno, gaizki tema dut txea, noa? Así que aldeten gehiena mango. Txea goaz. Hoi da. Zu konfiantza auki barrezu zuregan ondo ateratzeko. Eta jazta. Because I'm happy if you feel